Kaixo, egunon, zer modu zen? Oso ongi irantzu. Hemen gaude, plazan eta ikusten duzuenez, jendea maiketako hartzen dago. Bai, inbidea pixka bat ematen dira, baina, bueno, gu ere hemengo gara lanean, eta gero ikusiko dugunez, giroa ikusiko dugu, nolakoa diren osariak, jendeak nola espero dituen San Ferminak, eta gero ja, txupinazoa. Hori da, gero udaletxe plazara. Noguak, Nafarroako elkarteko adiskideak edo bazkideak gara. Eta nola ikusten dituzu San Ferminak? San Ferminak, bueno, lehenengo egunean hoberena, dena, hori argi eta garbi esan behar da, eta hemendik aurrera ja, bueno, suabe, pasatuko egunak, eta oso lasaiak, eta hemen egun guztiak hemen elkartean egongo gara, ospatzen, bai Baskaria, bai almuerzoak, afarietan baita, bueno, oso ongi, bai, beti. Bueno, emazteak ez dira gertu oraingoz, baina beran dago, bai. Eta txupinazoa zer, nola? Hementxe, bai, hementxe. Bai, telebista, besterik ez. Iruñakoa naiz. Bai, pizka bat berandu ailegatu naiz, baina urtero eginen dut. Eta zer jan duzu? Arrautza frigituak eta nola ez garagardoa. Nola ikusten duzu San Ferminak? Paiazoa? Niretzat San Fermina dira dena. Da gure jaia, gure bizitza, da dena. Eta gure peña ere. Norekin ospatzen? Kuadrillarekin, familiarekin? Bai, kuadrillarekin. Urtean, familiarekin bizi naiz dena. Eta, bueno, San Ferminetan dira gure lagunarentzat. Eta nola ez, ronte peñan, ez? Bai, nire bihotza da, bai. Zuri. Kaixo, arratsaldeon, ni txantreakoa da, baina hemen dago Rinaldi, Ansoain, Ibizakoa, etorri da, ez daki euskara, baina badaki katalanaz. Haude leko guztietatik pizka bat. Amaiketako hartu duzu? Oraindikan ez daki zer gertatzen ari da. Baina daukagu solomillo. Solomillo eta zerbait gehiago edo ez? Ez, da egun osorako, ordu. Bai. Eta nola ikusten dituzu San Ferminak? Jende guztietarako egitaragua dago, naiz eta urten ikurriña debekatuta dago, baina, ja, ohituta gaude, ez? Aurrera jarraituko beharko dugu lanean. Baina, bai, etortzen bazet Iruñara, ongi etorri. Zuei, agur! Iruñakoa gara. Iruñakoa, bai, Peña Launikakoa. Oso ongi. Eta zer izanete jaten? Ega luzea Bizkaiko saltza erara. Oso ongi, Oso ona dago, bai. Eta hemen dugu sukaldari profesionala eta berak egindako, ondokoa, bai, ondokoa, bai. Kriston sukaldaria dugu. Eta nola ikusten dituzte San Ferminak? Festa asko? San Ferminak oso ezberdina dira, nire adineko pertsonentzat. Karo, gu bakarrik lasai egoteko egiten gara parranda, lasai moduz edo. Hori, gozariak, bazkariak, olakoak. Eta kuadrillarekin disfrutatzen, ez? Bai, kuadrillarekin eta nire jobatxorekin ere bai, erraldoietara joanen naiz. Hola, baina gustora. Patxada ederrean. Mila esker. Al glorioso San Fermín, patrón de esta gran ciudad.
Monarrezkoa. Pues denetarik, hemen daukagu raiespikoa, solomoa, morcillak eta txorizoa eta arrautzak. Bai. Nola ikusten dituzue Sanferminak? Bai, uste dut baietz. Gaur printzipioz parranda handia, eta bihar poliki-poliki, baina, bueno, festa handia egingo dugu. Bai, poliki-poliki. Con cariño sin igual, rau, rau. Bueno, ni lekitxarra eta hauek danak Iruñakoak, Nafarrak. Vale, eta ze jaten ari zarete? Bueno, klasiko bat, ez? Arrautza frigituak, patatak, tomatea, txistorra, bueno, betikoa. Non eta Kalle Maiorren. Nola ikusten dituzue Sanferminak? Ikusi, ez dugu ezer ikusi, oraindik ez dirasi eta... Baina festa asko egingo duzue edo ez? Bueno, jakina, festa egingo dugula, gure erara. Hau da, erdi eta erdi familia, erdi kuadrilla, bai. Bai, umeak ere parte hartzen dabe, bai. Txupinazoa ikustera nola joango zarete? Ba, ez dakit, ni Mañuetan ikusiko dugu, bai. Hemengoak Iruñakoak, beno bera da Gironakoa, bera Irlandakoa, bera Valentziakoa, gaude pizka bat, baina bez gehienak Iruñakoak. Bai. Eta zer ari zarete jaten? Pizka bat denetik, badugu tortilla, entzaladia rusa, txistorra, kitz, pizka bat varietate handia, eta garagardoa, asko. Bai. Txupinazoa non ikustiko duzue? Hemen sentitu batez. Bai, hori da, hemen oso gustora gauderako eta jende gehiagit azkenean hemen, hori da. Gure artean oso ondo. Sanferminak nola ikusten dituzue? Festa asko? Bai, festa asko, lagunekin egotea, ondo pasatzea eta harik eta gehien disfrutatzea. Ni Iruñakoa hemengoa. Ni Atarrabiakoa, bai. Eta zer ari zarete jaten? Bueno, egin dugu amaiketako autogestionatua. Bakoitzak ekarri dut zerbait eta denetarik. Daude magrak, entzalada... Piper beteak, tortilla, ze gehiago? Pate, bueno, hemen dago neska gallego bat, eta egin du salmon eta berberetxo patea, egin du etxeak. Orduan badugu denetarik. Komita interkultural, bai. Hori da, bai. Eta nola ikusten dituzue Sanferminak? Festa asko edo nola? Bai, festa asko. Osea, gaur hasi eta ja malau arte gelditu gabe. Un no parar, hori da. Egunero zerbait gainera. Eta txupinazoa zer, non ikusiko duzue? Udaletxe plaza? Hemen entzungo dugu, eta... Pero hemendik brindizera joango gara herrikora. Bai. Empujando a los gigantes con alegría sin par, porque llegaron las fiestas de esta gloriosa ciudad, que son en el mundo entero unas fiestas sin igual. ¡Rau, rau! Ikusten duzuenez, Udaletxe plazan gaude, festa giroa dago eta plaza ia beterik dago. Eta oraindik ordu bat geratzen da txupinazoa botatzeko. Ea zer gertatzen den.